Kaixo, Uxo, arratsaldeon. Uxo, ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, larunbatean 3 urte, beteko dira. Bai. Uxoa, ze modu joan dira 3 urte hauek? Azkar pasa zaizkizu? Bai. Bai, bueno, gauza asko tokatu zaizkit egitea bidean. Eta bai, batzutan denboraren kontzientzia galdu ditezu, hainbeste zaude gurpil zor hortan. Bazkenean, bai, luze. 3 urtea eta galdu zenutenetik, Bai. zer moduz zabete, zer moduz familia? Ondo, bueno, utxune handia da. Baina, bueno, ondo. Ja, 3 urte dira eta, bueno, aurreen berda. Askotan akordatzen zara berarekin? Bai. Noski, bueno, estudio egoten zen aldiro ia. Baina, bueno, bai, armadan bezala. Urte hauetan aitaren lanak aztertzen aritu zarazu. Aurkitu alduzu sorpresarik, espero etzen nuen zerbait? Bueno, sorpresa asko. Eta orain batez ere, azken urtea edo 2 urte eman ditut ja pixkate zeramikazko mularoren inguruko erakusketa prestatzen. Hor sorpresa asko jaso ditut eta lehengo astean bertan, ezagutzen ez nuen pieza bat, dela aitak egindako zeramika txiki bat, garai hartakoa, eta da bere autorretrato bat, eta pipa bat da era berean. Eta, izan nahi zuarezko sorpresa eta ez da gurea, bilduma partikular batekoa da, baina, azkenean arakatzen hasten zea eta gauza asko dago eta disiplina desberdin asko jorratu zitula ere, eta horrek ere aberastasun hori badu. Beraz, sorpresa berriak aurkitu dituzue Bai. orain bera ez dagoenean. Horrek esan nahi du, galdera berriak izango zenituzkela orainari egiteko? Noski, asko. Bai, egunean netzea konturatzen, eta gaina zaude zure ritmoan, lanean, beste martxa baten. Orduan, gauzaiek pasaiten dira. Eta orain konturatzen zenba gauzaitzen gabe. Aurten beteko ditu 50 urte, Usurbilgo zeramikazko horma irudi mural handi horrek. Zer da zuretzat obra hori eta herriarentzat zer da? Bueno, nik uste herriarentzat dela herriko ikur bihurtu dela, ez? Hore ikusten argazkiak garai hartakoak montajea egiten izanekoak. Eta bada, ez dakit, ikur nagusia herrian. Herria Usurbilgoa da, artelan deixente ditu, baina noski dimensiontakoa eta garai hartakoa eta garai hartan erakutsi zuten ausardia hori ere, hor dago, ez? Nabarmen. Bai, gogoratuko dugu zeramikazko mural handi hau Usurbilgo pilotalekuaren frontisaren atzekaldean dagoela, eta oso neurri handiak dituela, 16 metro Bider 9 zabaleran, ez da? Bai, eta 9 altueran, ez da? Bai, 155 metro kuadro. Metro asko, pieza handia da. Izugarria. Pieza txikiz osatuta dago, ez da? Bai, 3.000 bat pieza. 3.000? Bai, banaka eginak. Baitzen lantegi xamurra izango hiedenak ondo jostea, ez da? Bai, ez, garai hortan udalak utzi zion espazio bat, eta, espazio hortan ikustezun 16 bat bakarri gainea. Orduan, osatzen juntzan, uste diala hori 16 zati, orduan 16-naka, baina berak etzun sekula ikusi osorik. Ikustezun, hori, honea iritsi arte, etzun montaje hortara iritsi arte. Behin osatutakoan ikusiko zuen osorik. Hori da, bai. Baina, bazen hor bozeto bat, eta horri jarraitzen zion, ez? Eta hori oso ondo ikusiko dugu erakusketan, 29-tik aurrea Usurbilenengo den erakusketan, ze Antxon Elizegik argazkilaria jasozun prozesu oso osorik. Eta hori da testigantza izugarria. Apirilaren 29-tik aurrera beraz izango da erakusketa? Bai. Nun izango da, nola izango da? Bai, izango da Zutegin, Usurbilko kulturetxeko aretoan, eta izango da 29-tik 15. Lepe laburra da, baina horren kajatu behar izan dugu, eta bai, horre hongo dira, ez dakite artxiboko irudiak eta dokumentazioa, ze materialakin, alegia ze liburukin osatuzun behak bidea hau egiteko, osaiek. Oso polita. Bai, erakusketa polit hori martxan izango da. Orain ikusten ari garen irudiak, hor ikus dezakegu murala berrituta, 50 urteren ostean, berritu egin duzuelako, premia bat zeukan
uxoa? Bai, ez zuen ematen, egia esan oso ondo konservatu da, eta baina, bai, premia bazun, hori bilidea Artiko, sarberritze enpresa bat, eta, utzi zuten tartetxoatean zatiat garbitu eta ez da garbitu gabe, eta oso nabarmena zen, bai, 50 urtetan, denok berde gola revizio txiki bat, eta kasu enten, izugarrizko dizdira du. Ederra dago, bai. Aipatu duzun erakusketan gainera, lehen aldiz ikusi ahal izango dugu lehendabizikoetako bozeto bat, ezta? Bai, berez bozeto bakarra dago, eta da oleo bat, 75 bider metro duna. BBK Fundazioak du erosia, 80ko hamarkadan erosizun, eta bai, da pintura bat, garaiko pintura, berak egiten zuen pinturan estilokoa, eta oso ondo eraman da dago uste beste material batea, eta gaina aprobetxatzen zuen, materiala beak ematen zion ezaugarria dela, volumena ateratzea horri, ez? Orain, Zuenietaren zeramikazko muralari buruzizketan ari bagara ere gehienontzat margolari bezala izan da ezaguna. Esaterako, 77an, Euskal Pinturaren sari handiura ere irabazi zuen, Gernikari omenaldia lanarekin, obrarekin. Kolorea ze garrantzitsua izan den kolorea bere obran, ez da? Bai, nik uste jendeak behintzat ezaugarritzat kolorea du. Nik uste erango nuke kolorea bai noski, baina batez ere indarra dela. Koloreakin, ez da bakarrik kolorea, bai, ez dakit, bai, gabilidade handia zuen kolorekin. Baina batez ere indarra du, nire ustetan. Ezaugarri ezila indarra jarriko nuke. Oso ezaguna dira baita ere Mikel Laboaren diskoen azalak. Oso zumeta dira, ez da? Bai, bakoitza bere estiloan, oso ezberdina dira, eta bakoitza bere garaian, baina bai, noski, ikusten ditugu. Eta iraun dute. Zuk ordu asko pasatzen zenituen berarekin, egunero ikusten omentzen nuen, ez da? Bai, azken 9 urteak elkarrekin, tailerra elkarrekin partekatze genuen, espazio beriztuak, baina bai, eta bai, noski bat ezate geunden. Eta ez doi bakarrik, gero bidaiatu ere elkarrekin bidaiatzen genuen urtero, eta bai, oso harreman ez du da, bai. Eta asko hitz egiten zenuten lanari buruz, sorkuntzari buruz, edo elkarrizketa pertsonalak izaten zenituzten gehiago? Bai, etzan nola oso, ez zitzaion gehiago gustatzen, hitz egitea bere lanari buruz, eta ez gehienak, ez dakit, urtero Argentinara juten ginean, beha zenduzan apirilan, eta, otsaian, Argentinan geunden, Argentinatik Txilea elkarrekin bidei batein genuen, eta ordu asko bat ega bestea, behi da. Eta orduan, bai, normalean izaten ziren elkarrizketa personalak, batzutan bai itxuzuela, ez dakit galderak eta artearen inguruko galderak, baina bere lanari bereziki zitzaion gehiago gustatzen hortaz hitz egitea. Oraintxe aipatu diguzu hilonen bukaeran irekiko duzuen erakusketa horren berri, baina gauza gehiago ere antolatzekoak zarete? Ekainean jaialdiren bat, ez da? Bai, ekainean 3an, uste, egingo da jaialdi moduko bat, aitaren omenez, eta hainbat aktibidade aidi antolatzen, muralen inguruan. Eta gero irailean, ni hasi nintzanean aitaren artxiboa osatzen eta pixkat ikusten inventario bat egiten, eta ohartu nintzen zeudela obra asko usuroi zuzenean aipamena egiten ziotenak. Eta orduan pixkat horiek bildu ditut eta bigarren erakusketa hori izango da. Eta hori ere oso polita izango da. Gehiago dira pintura, kasu honetan eskultura dago asko, hontan, baina hurrengoan izango da gehiago pintura. Eta zure ustez nola oroituko du Usurbilek, zure aita? Nola oroituko duen, ez dakit, ez dakitela. Nik uste oso artista maitatua izan dela Usurbilen eta Usurbiletik kanpo. Eta nik uste hori dela, ez dakit, gogoan duna jendea, ez oso Usurbileko azala, eta, oso gertukoa. Era polita honetan agurtu zuen Usurbileko berriak zuen aita bera hilberria zenean, ikusi.
Ze ederra, benetan, Bai, benetan oso. Oso ederra. Oso gaina, polita. garai hartan, ez? Denak etxean gaundela. Bai. Bai, oso polita izan zen, bai. Oso modu ederra.